ostiral bada, orduan ostiraletan. Eta kasuak hau da gauza kultural pike bat dakar, orduan eskerrik asko. Eskerrak baita ere Pertsa elkarterik udalari lankidetzagatik. Eta gaurko islaria hemen alboko arrasatea badaukagu, Josu Tornai, historian lizentzia duna, ikasketa aurreratuak egindakoa ere, historia geologia munduan. Oso ondo ezagutzen duena katalana da. Eta itzaldizea, pentsatu dugu egitea hiru zati txikitan, zati gauza asko daude esateko, eta lehenengo itzaldi eman eta bukaeran galdera erantzunak eta izan beharrean ja oso astuta oso berandu, egingo ditzu hiru zati eta zati bakoitzaren ondorien egongo da tartetxo bat galdera erantzunak eta komentarioak egiteko, bai? Beste guztatxoa daukagu, sortzitxaretan eraikuntza hau itxe egiten da. Eta bostian, bai ala bai bukatzen behar dugu. Bai? Josu? Bueno, handorik esan den moduan, historia lizentziatua, eta baita ere, ikusten duzuen moduan, gaur tratatuko dugun gaia ez da nire espezialitatea. Historia garaikidea ez da nire espezialitatea, ni historia horreak ekologian espezialituta nago, eta gaia ondo ezagutzen dut. Handorik esan duen moduan bebai, ni katalana naz, jaio nintzen, eta aztetan bizian nintzen, gero hemen bizian naz, eta kasuan bebai, ikusten duzuen moduan baita ere, Alemaniako hainbesteko koordinatzailea izan nintzen. Urtez, Alemanian bizi nintzenean. Hau hain da, hitzaldi bat antolatu genuna Berlinen, Artur Masekin. Han Katalunian bizi izan prozesua komentatzeko eta Alemanei bateko aukera baita ere ezagutzeko. Orduan, gaurko hitzaldiko helburuak izango dira alde batetik Kataluniako realitatea hurbiltzea, zuengana azkenean oso konplexua da. Guretzat, katalanontzat zaila izaten da, batzutan ulertzia dana. Mundu guztia oso konplexua da. Eta baita ere, izango da helburua, apur bat, gertatu zen hauteskundeetan eta realitatea daukagun gaur egun Katalunian, testuinguru historiko baten kokatzea. Ikustuko da nondik datorren hau dana. Eta gero, saiatuko gara apur bat, ikusten ze joerak egon ez, etorkizun ertainerako, pertainerako. Orduan, azteko apur bat, opinion mapa hau, gura eta opinion hau bat esplikatzeko, zaten gaur bi kontzeptu, aterako dira gero, eta bat da Katalunia, eta beste bat da herrialde katalana. Orduan hori kontzeptua, ulertu behar da, Katalunia esaten dugunean, normalen hau gorriz dauena, esan nahi dugu, hau lila, hau da Katalunia Nord, Frantzian dagoena, Perpignan eta gero, herrialde katalanetako kontzeptua oso kontzeptu eztabaidatua da. Egia esan, inor ezin dago esan zer dan hor barruan. Hemen hartzen baduzu hau, adibidez, lurraldiak nun katalana hitz egiten da, hartzen duzu Valentzia, Katalunia, hartzen duzu baita ere Aragoiko franja bat, hemen, Andorra, Isla Balearrak, Alger, Cerdeña da hiri bat, Cerdeña, baita ere dago Murtzian komarka bat, Elkartxe, Murtzian komarkako bada, eta komarka bat hitz egiten da katalanez. Orduan, hori herrialde katalanetan dago, nahiz eta katalanez hitz egin, Elkartxe, Murtzian, zergatik hartzen du Valentzia osoa? Azkenian Valentzian bakarrik hemen hitz egin da katalanez, barrukaldia sekula ez da hitz egin katalanez. Hori, birpopulatu zen Aragoiko jendearekin, herriagoan, eta sekula ez da hitz egin katalanez, baina sartzen da, herrialde katalanetan, eta zergatik hori egiten dugu hemen, eta ez Cerdeña, zergatik sartzen dugu bakarrik Alger, eta ez Cerdeña osoa adibidez. Hori da nagon zen Aragoiko koroian, eta orduan, da kontzeptu bat ez dauela argi hizkuntzan oinarrituta dagoen, edo Aragoiko koroan historian, ez dago argi. Adibidez, Andorra sartzen da askotan, baina Andorra independiente da eta bere historia propia dauka Erdi Arotik, 13. mendetik. Orduan, sartzen da, katalanez hitz egiten delako, katalana hizkuntza ofizial bakarra Andorran, baina Katalunia izango balitz independiente, edo incluso herrialde katalanak independiente izango balira, Andorra ez litzake sartuko, seguramente. Orduan, kontzeptu eztabaidatua da, baina existitzen da. Hori bai, Kataluniako prozesuan, kontzeptu hori abandonatu da, guztiz. Gaur egun inor hitz egiten da, KUP eta RC, hitz egiten da, herrialde katalanei buruz, baina inork ez dago bilatzen hori momentu honetan, herrialde katalanetako independentzia.
hori azteko da, eta, bueno, 3 ataletan komentatuko ditugu gauzak, eta lehenarekin hasiko gara, eta hori da, zer gertatu zen maiatzak 10 hauteskundeetan. Bueno, alde batetik, nik ikuste dutena, da, erraixago izango dela, ulertzia efekto konkreto batzuk, ez? Lehenengo efektua izan zen, gero ikusiko ditugu emaitz guztiak, baina nik esango nuke efekto Illa, Salvador Illa. PSC ez da PSOE Katalunian, PSC da beste alderdi bat. Eta egon da gainera PSOEtik kanpo denbora pilo baten, gero, akordio batean heldu ziren, momentu baten, hori PSOE aurkezteko Katalunian, eta PSC orduan PSOE englobatzeko Katalunian, baina die bi alderdi ezberdin. Ez da federazio bat PSOEkoa. PSC, 42 diputatu, hori da gehi 9, azken hauteskundeekin konparatu da. Eta, zer da efektu Illa? Azkenean Illak eman dago irudi bat oso zentrala, oso profesionala, esan genezake, itunak izteko gaitasuna daukona, berez aurrekontuekin, kapaz izan da zeritzeko, azkenean aurrera joateko dana, irudi hori eman dago. Gero baita ere, Sánchezen gobernua, Sumarrekin eta hola, baita ere zeharka, toke soziala eta progresista bat eban berak ez daukona, berak ez dauko irudi hori, baina baita ere, hortik, toki hori eman eta hauteskundeetan bera izan da boto erabilgarriaren hartzaile nagusia, izan da PSC. Horrek esplikatzen dugu batez ere igoera. Eta baita ere bestalde batetik, kapaz izan da mantentzeko Bartzelenako ingurabide industrialeko boto tradizionala, PSOE-na dena. Berak mantendu dago PSOE-en botua, PSC-ko boto tradizionala galdu behar zana, boto katalanista, PSC-ek eman zauenean aldaketa, hori ja galdu zen, eta gaur egun, imagen zentrala eta mantendu dago, eta hori izan da efektu Illa. Batez ere, pertsona batena, bere lan egiten dagoena ondo, profesionala, ituna iristeko gaitasuna daukona. Gero dago efektu Puigdemont. Junts baita ere, gora jun da, 35 diputatu, eta hori da gehi 3. Ez da hori zein beste, espero zan moduan, baina gora jun da, ala eta be. Eta efektu Puigdemont izan da azkenean, Espainia molestatzeko gaitasuna daukon bakarra, irudi hori eman dau, eta hori jende asko gerosi dau. Beste alde batetik, irudi resilientia, pertsona bat egotan aurkia, kanpuan, kasu katalana zabalik mantentzen Europan. Eta irudi hori eman dau, eta jende asko gerosi dau, irudi hori bai. Eta, azkenean, independentziako borroka mantentzearen alde dagoena, boto erabilgarria, Junts izan da, Puigdemont. Eta baita ere esan behar da, boto konvergente tradizionaleko zati handi bat mantendu dago. Eta ja ez da konbergentzia, izan leike, baina diskurso ez da konbergentziakoa. Eta latara mantendu dago, bestera ez di esplikatzen emaitzak. Orduan, bi efektu potentziare izan dira hauek, eta gero dago kontraefektu aragonez. Claro, irudia, karisma gutxiko pertsona bada. Espainiaren aurka personaje inofensibo bezala ikusten da. Eta inork ez dago pentsatzen aragonez izango danik apur bat independentziako gurua. Ez da, orduan alde hortatik RC-ek galdu dago asko, irudi kontua da batez be, eta baita ere egin dauena, presidentuko egon danean. Eta, azken RC-ek galdu dago botua, ezkerra aldetik PSC-gutz, hor galdu dago bastante, eta independentziako aldetikan, Juntsera jundie botuak. Orduan, azkenean hori izan da efektua, galdu dabe 13 diputatu, asko da, geratu dio gehitu. Gero daukagu tema unionismo eskuindarra, igo da, baina da igotzen prozesotik, 2017tik junda igotzen, gero ikusiko dugu grafika batzutan. Eta PP-ek lortu dau, ikuste duzue, 15 diputatu, zeukon 3. Eta aurreko hauteskundeetan zeukon 4. PP egon zen ia desagertzeko Kataluniako parlamentutik. Eta jundia 15-era. Azkenean, efektua izan da batez be, PP-ek emun dau imagen bat, apur bat agresiboa eskuinaldetikan, eta hor lortu dagoen izan da desagertaraztia Ciudadanos, guztiz.
Eta Vox ikusten dugu 11 diputatu, geratu da berdin, eta hori da frakaso bat Voxentzat. Azkenean, eskuin muturra Europan zelan dabilen eta zelan igotzen ari dan, espero zen askoz gehiago irabaztia. Hor geratzea, Europa ez da bezaten, baina horretik izan dut Vox soilik mantendu da, ez da igo. Ez dago aprobetxatu eskuin muturreko txampa Europan. Eta azkenean, PP lortu dau Voxen zati bat hartzia, Ciudadanos desagertarazia, eta lortu dau 15 diputatu. Eta bihurtu da momentu honetan, unionismo eskuindarraren alderdia. Gero, ezkerra, dako KUP, gero ikusiko dugu, KUP eta Comuns Sumar, klaro. Jaitxiera egon da, osten zuen, -2, -5, egon zan ja, jaitxiera, eta egoera larrian dau hau Katalunian, azkenean dau deskonexio ideia bat, estudio soziologikoak eta gero galdera entendienak boskatu ostian eta irakusten da bena da, bihurtu diela partido elitista apur bat, boto asko lortzen dabe ambiente elitista gandik eta ez langileen gandik, ez hainbeste. Langilea boskatzen aldatzen ari dira botua eta joten ari dira opzio, seguro, amendik, eskumatik eta eskerratik amendik. Hemen dau deskonexio handia. Comuns Sumar, partzenatik kapo ez da existitzen praktikamente. Comuns Sumar dau Barcelona. Kampuan ez da partido katalana. Azkenean lehen geneukan, bere moretan partido katalana, hau ez da partido espainola, Comuns ordo, baina da partido espainola, efektu guztita da, eta gero KUP, independentismoa ez da nahikoa mantentzeko partidua hor. Partidua mantentzeko behar dau, apoio gehiago klase popularretan eta langileen gandik, eta benetan Europa esaten daren, defenditzen daren pertsona, baina ez dauki. Ez da lortu boto hori. Orduan, baita esan behar da, kasu honetan, abstentzioa kontra hori gabe. Duda barik. Hemen egon da abstentzio altua eta ikusten gana da izan da batez be ezkerra aldetik. Gero, Alianza Catalana, partido berria, partido arraroa esan behar da, jende asko esaten dau diela Vox indete, ez da horrela, zehazki. Azkenen, Alianza Catalana daukona da anti-immigrazio mezu oso argia, hor bai, hor da Vox, berdina, eta batez be anti-islamista da mezua. Hori da, baina gero, gauza kurioso bat dauzka, eta ikusiko dugu zergatik gero. Baina, adibidez, LGTBI friendly, hori defendatzen dabe LGTBI eskubidea, eta Pinidare hori, bandera arcoiris hori, Ripoll, ayuntamientuan, eta nahiko harrigarria da, eskuin muturreko partido baten, baina holan dabiltza. Mezu feminista bat dauka, oso arraroa da, baita ere religioa kanpo lagatzen dabe, eta hemen adibidez hau da oposetua, Ignacio Garriga eta hor dauz. Oso mezu arraroa da, baina eska izan behar da, Katalunian eskuin muturreko balore tradizionalak edo guk identifikatzen ditugunak hemen, Katalunian ez dauki enkaje erresa. Independentismoa eta mensaje antifeminista edo anti-LGTB oso zaila da eskontzia Katalunian. Orduan, seguramente da estrategia bat. Azkenean, nola islamentzat kontra beti egoten die hitz egiten eta LGTB eta feminismoa baita ere hor euren mezu parte bada. Eta hauek nondik atera dituzte botuak? Juntzen gandik, batez ere, baina nire harridura dako irakurri ditu nian estudioak eta RC-tik eta KUP-etik ere. Portzentai txikiak, baina basauen jendia esaten zauena, oin dela urte batzuk boskatu zabiela KUP eta urten Alianza Catalana. Eta jendia boskatu zauela Eskerra Republikana eta urten Alianza Catalana. Orduan, ikusten dugu, komplejua da eta nola mezuak egin desberdina dien, segun ze interesetan jatzun beixen, igual, boskatzen duzu bat edo bestia. Eta, hau da, azkenean, alderdi bat, seguramente ikusiko dugula, gora jungo dana.
Eta gero, bueno, dago Ciudadanos, desagertu da, digo titulo epini dut, bruxismoaren hileta, porque azkenean partido demagogikoa, ideario badik, ideologia bakarra zen antikatalanismo eta hizkuntz katalanaren kontra joatia. Eta hori izan da, hola sortu zen partidua, eta bueno, ni lerrusismo, claro, Alejandro Lerrus goratzen ez da pioa, antikatalanista, demagogo, eta hauek hortik jundie. Eta, bueno, azkenean, ja desagertu da, eta kuriosua da, 2017an irabazituzten hauteskundeak. 30 diputatuekin, eta hori desagertu da, baina azkenean da, Partido Populista ideologia barik, eta azkenean hori egunen baten jauz egiten da. Hori zer gertatu lehike. Gu dauko 125 eserleku parlamentuan, eta gehiengo osoa lortzeko 78 gardia. Orduan, gehiengo osoa lehen bueltan lortzeko 3 aukera dauz. Aukera bat da hau. PSC, gehi Komuns, Komunsek ja esan dauz, prest dauzela danarako, eta Esquerra Republikanan boto positiboa, behar dabe. Hemen ez izango da, hori nola da. Beitzat lehen bueltan. Claro, Esquerra Republikana, honek dauko tripartito itxura. Tripartitoa izan zen gobernua, izan zienak PSC, Iniciativa per Catalunya eta Esquerra Republikana. Bi legislatura, egon ziren. Eta tripartitoa katalanismoarentzat oroitzapen eskasako gauza da. Ordan, klaro, pintzat, RC-ko inmolazioa, RC berriro baiet bozkatzen bada horako gauza batera, apura suizida, gertatu naharekin, ematen dago, aukera bada. Gero dago beste aukera bat, eta da PSC, gehi PP, gehi Vox, gehiengo osoa. Ematen dago antinatura, baina horako gauza gertatu dira. Horretik esaten dut, gero Bartzelonako Ayuntamientuan gertatu zen bebai. Azkenean, ikusten badabe edo zein arriskua, gero, Puigdemont ateratzeko, edo zein arriskua ikusten badabe, hauteskundeak errepikatzen badie, emaitz txarrau da lortzeko, posible da. Eta gero, hau ja da guztiz ezinezkoa, baina da beste matematikoki da beste aukera bat, koalizio handia, beste herrialde batzutan nahi normala dan gauza bat, baina hori ezinezkoa da, batez ere Puigdemont engaitik, hori, suizidioa, ezin dago egin da. Orduan, ikusita hiru aukera, nik esango nuke, lehenengokoa, hau, azkenean probabilitatea, nik esango nuke, ertain bajua. RC baitaren dikena da, boto positiboa egun, baina, gobernu errezteko, baina gero ez zartu gobernuan. Orduan, aprobetxatu, alderdia berrera ikitzeko, hori baita ere posible da. Baina baita ere egin lehike, bigarren bueltan, abstentzio batekin. Posible da bai, eta koste elektorala gutxiagorekin. Orduan, nik esatu da, ertain bajua, nik uste hor, RC, en todo caso, lagako dagoela lehen buelta pasetan, eta bigarren igual abstentzioarekin, eta ez dagoela beste, orduan hau, saia. Hau oso saia, hemen esaten dut, Bartzelonako udaletxeko efektua, hor dagoela, baina komplejo ikusten dut, porque azkenean da, doan indartzia Sánchez. Hau ikusten da politika nazionala, orduan Sánchez doainik indartzea lehen bueltan, saia ikusten dut. Gero, koalizio handia esan duten moduan, hau ezinezkoa da. Puigdemontek ezin dago egin hori. Berez, lehen bueltan oso saia izango da, zara hori investitzia, nik uste dut ez dara gertatuko. Politikan ez dago ezer, ez dara posible, eta nagerta horreike, baina ikusten dut oso saia. RC, posizionamendu zentral baten geratu nahi badau, eta, posibilitatea da, baina sartu bari gobernuan, baina oso saia ikusten dut, koste elektorala handia aurkiko leuke. Eta Bartzelonako udaletxeko efektua esan dutena baita ere, posible da, baina oso saia ikusten dut. Gero dago da, bigarren buelta. Bigarren bueltan, ja ez da behar gehiengo zua, ja gehiengo simplearekin nahikoa da. Orduan ja, abstentzioekin jokatu lehike, eta bi aukera hauek dauz. Geixo ez dago.
Bat da, hau, azkenean baiet bozkatu Komuns eta PSC, lehen komentatu duguna, eta bueno, RC, PP eta Vox abstentzioa, eta ja nahiko. Hirurak abstentzioarekin posible izango litzake. Hirurak abstentzioa aukeratu behar dabe, eta aukeratzeko abstentzioa hirurak, bueno, ez dakit, depende zi kalkulo elektoralak egiten dabe PP eta Vox. Eta gero komentatuko dugu, Europako hauteskundeak falta dira, hori ikusiko da zer gertatzen den, eta horren ostian hasiko hitz egiten. Horren ostian ikusten, ze joera dagoen, ze joera ez dagoen. Hau, posible da, Puigdemont investitzia president, hau da posibilitatea, eta hau da Puigdemontek esaten dauena. Junts eta RC, bai bozkatuta Puigdemonti, posible da, baina orduan PSC abstenitu behar da. PSC abstenitzen bada, eta honek bai bozkatzen bada, berdin da honek segiten dabe, ematen dago. PSC abstenituko da Puigdemont egiteko presidente? Hori esango zuen zer pentsatzen duten nik. PSC, Komuns eta danan abstentzioa dauko arazo bat da. Arazoa da RC bozkatuko lukela Vox eta PP-rekin batera. Eta irudi hori oso satarra da. Orduan, koste elektorala, berriro koste elektorala. RC zabitza ikusten, aukera danak die txarrak, eta daukie giltza. Baina aukera danak RC-entzat die txarrak. Dauki dabe, hauteskundeko emaitzak oso txarrak, eta hori giltza daukie, eta die aukera danak txarrak. Gero, hau, posible da? Igual batzuk pentsatuko dabe, ezinekoan, nik pentsateko probabilitate bajua daukola, azkenean, Sánchezek, zer gertatzen da? Sánchezek segatik da Espainiako presidentia momentu honetan. Zeinek indau presidente Sánchez? Puigdemont. Eta Puigdemontek esaten duena da, zuzaren presidentia, naiz eta ez irabazi, ni posible egin dauelako. Hoi, naiz eta ez irabazi, niri tokena ja. Eta hori esan dau, ez holan, ez nik esan duten moden, baina esan dau. Eta bere logika dauka, bere logika politikoa dauka. Eta gainera, ez bakarrik hori. Galtzen badau, apoioa Madrilen, inferno bat izan leike. Inferno bat izan leike Sánchezentzat, bere gobernua. Orduan, naiz eta gauza bat oso raroa, probabilitate bajua dauka, baina ez da imposible. Orduan, lehen esan dutena, Europako hauteskundeak izan arte ez da ez erabakiko, porque hori ikusiko dira joera. Azkenean, Europako hauteskundeak izango die apur bat, ensaio bat, hauteskundeen errepikapen batena. Ensaio txiki bada. Orduan, esperimentu hori ikusita, alderdiak izango da, esperimentua ematen dago ez japola interesetan errepikatzea. Eta orduan, horren arabera, bestituko dabe edo illa, edo Puigdemont. Nik ala eta be, pentsatzen dutena da, gertagarriena dela hauteskundeak errepikatzea. Eta hori gertatzen bada, onuradun nagusia izan daike Puigdemont. Horregatik kalkulo berdin egiten bada beste batzu igual nahiago dabe, hile investitzia, eta Puigdemont zer bentaja eukiko leuke errepikamen baten. Lehenengokoa, kanpaina presentziala egiteko aukera. Amnistiako legea, ja hor dau, kostatuko da implementatzea, porque hor tema judiziala gongo da, baina bintzat delito batzuk, ez badia konsideratzen, amnistiatuta baldin badaude, igual ezin dabe gartzelan sartu. Igual betiko dau, ez da jarraituko da, delitoren bat ez dana gartzela askoa, baina delitu gara bienak die, azkenean amnistiauta dauzena. Orduan, kalian baldin badau Puigdemont, hori bentaja bada. Ze bueltatzen bada, eta ez bada gartzea, bueltatuko da mesias baten moduan. Hola da. Eta orduan bere efektu handion handituko da. Beste bentaja bat Puigdemontentzat izango da, holako errepikapenetan normalean dauena da efekto presidentziala. Eta hori efekto presidentziala ditzen da, presidentia aukeratzen da den tokietan, egoten da lehenengoko buelta bat, eta gero, inork ez badau lortzen gehiengo osua, gehien lortu da benak, pasatzen dien bigarren bueltara, eta hor bakarrik bozkatu leki horre bisak.
Claro, hemen ikusita zer gertatu dan, efekto presidenziala totala. Oda jenizan, bueno, illa Puigdemont, paso de este de tal, eta gainera Esquerra Republicana abese lider daukon, errepikapen baterako. Orduan hor, seguramente, illa, nik zaila ikusten dut, ondion boto erabilgarriaren galtzaile geixo izatea, baina Puigdemontek nik uste dut daukala ondion campo de mejora, esaten man bezala. Giltza, esan dutena, errezek dauka, baina dana aukerak, eske danak dio oso txarrak. Danak dio oso txarrak. Ipitzeitu, baina lehen esan dutena. Berdin da ze aukera, botoa hilari, hori inmolazio politikoa da, arlo independentistan, abstentzioa hilari eguteko, Vox eta PP-rekin batera guzkatu, beste inmolazio bota bat, eta bai Puigdemonti, ondo urteten bada eta PSC abstentzioa bozkatzen badau, orduan, ondo urte leikez, esartu leike gobernuan, eta ondo urte, baina, hori ez da gertatzen, orduan da errepikapena, eta hor, efekto presidenzialista, eta orduan, hau da lehenengo zatia, gero dauz beste zati, orduan, oso densua da, hau da oso komplejoa, eta eguna simplifikatzera lana. Orduan, nik proposatzen dutena da, orain hau apur bat, komentatzia, galdera batzuk zuek egitea, eta gero ja pasatzeko biga, porque hau iruditu bajatzue komplejoa, ez dakit igualez, baina bigarren zatia da askoz komplejoa. Porque da, bigarren zatia da nola helduaren ona. Eta gero, nola helduaren ona, da, izaituko naz, errezten du bai, esplikazioa. Badago fetxa egun tope bat bai, abuztua hiru hilabete die, ezta? Uste dut hiru hilabete diela. Orduan, abuztura arte, egon leike presidente barik. Uste dut ja, ekainak 10 ja, hasi behar die la mesa presidencial eta presidentia aukeratzen bala parlamentukoa, osea, que hasi behar ditzen behartuta dauz, baina presidente barik egon leike abuztua 10 arte uste dut. Edo 10 arte. Orduan, nik uste dut, agortuko da dela, uste duzue ez dago aukera erreixa. Bai, zakite gehiagik galdetzea da, baina Esquerra Republikanoen barruko kontuak ezin ditezke izan erabakigarri? Beti pentsatzen dugu Esquerra Republikanoa bloke bat da. Eta orain arte, Junqueras egon danean, baina ez da, zuploak ez du open berri, Esquerra Republikanoen barruan zer gertatzen den? Bai, Esquerra Republikanan beti esan da bi harima dakala, independentista eta ezkertiarra. Eta, depende zeinek bultzatzen dago gehiago, partidua doia enore bidaten edo beste baten. Orduan, hor barruan, Esquerra Republikan dau tradizio bat beti galdetzeko gauzak. Militanteak erabakiko dabe. Hor ez da gertatzen beste partidu batzutan moduan. Hor militanteak esango dabe zen nahi daben, eta hongo da, eztabaida. Esquerra Republikan dauko momentu honetan arazo handi bat. Eta arazo handi bat da, ez daukola lider argia. Junqueras, nik uste dut lider bezala, nire impresioa da. Agortuta dauela, apur bat, bere funtzioa. Ja agortu da. Ze gainera, gartzelan egotia, irabazi dago eixo, Puigdemontek exilioan egon da, Junqueras gartzelan egon da baina, hola izan da. Reido politiko geixo atera batza, eta orduan, momentu honetan ez dakindik Junquerasek aportatuko leuken asko. Gero dago Marta Rovira, baina, beste bat. Marta Rovira Suizan dago, exilioan. Konparatu, hau esaten dut, botante independentistan zan. Konparatzen ipintzen dozu lider Marta Rovira, Esquerra Republikana. Eta bestia Puigdemont. Biak exilioan egon dira. Zer egin dauen Puigdemontek eta zer egin dauen Marta Rovira. Katalunian kasua irekita egoteko Europan. Marta Rovira ia ezen. Eta Puigdemont ikusten dugu. Orduan, lider bezala, Puigdemont oso lider fuertia da momentu honetan. Esquerra Republikana topatzeko lider potente bat hor arazo handiak dutiko ditu. Eta egongo da jendia hor
eta bako denboria, azkenean lider bat, bueno, azkenean dauz hilabetiak, eta baina dako oso zaila. Dako oso zaila. Erabakia da oso zaila Eskerra Republikanentzat. Bai, Josu, nire galdera bera hortik azikoan, eta hori, azkenean, Espainia mailan, informatiboetan beti ja, hauteskundea zetozela, esatezako. Eztengo da, ja, garbi dago, PSC, RP eta Comuns, eta hori zuen duela, eta hauteskundea gertatu, eta pena Aragones esan, ni banoia. Bai. Eta Junqueras, esatezaban, ni banau, baina ez nauzen eta reflexio baten sartu gara, eta lidergoa, orduan, guztiz, aukera guzti horrek zabaldu ziren. Bai, nik ikusten dutena da, medio espainoletan esaten da, horrek irurak egiten badabe, jakinda da, baina ez da gira, ikusten duzu ez da hori. Azkenian, izango balitz, Eskerra Republikara geratzen dagoela, ez dakit, 40 diputatu esan genezak edola, eta dagoel, igual presidente izan lehike, orduan igual tripartito iten dugu berrio, eta dana, baina izango litzake, tripartito izan ezkero, gobernu sartu ezkero, desastre ja, urrengoko hauteskundeetarako, eta gaizta kanpoan geratu, kanpoan geratu baino lehenago, erabaki gardabe, edo abstenitu, edo alde boskatu. Eta dauzen egoera momentu honetan, dauki arriskua benetan galtzeko gehiago. RC ez da izan, RC fundatu zen, hoi dela isa urte, da partido historiko bat, RC fundatu zanean, irabazi zituen hauteskunde guztiak, Katalunia. Ez da edozein gauza. Lluís Companys RC-koa zen, Francesc Macià, Generalitateko presidentia RC-koak ziren garai hartan. RC-k dauko fusilatutako Europan presidente bakarra, Lluís Companys. Dauko historia bat eta dauko tradizio bat, baina RC ez du momentu bat, demokrazia bueltatu zanean, 77 nolan, RC adibidez aurkeztu behar izan zen lehenengo hauteskundetara EC bezala. Partido Republicano guztiak, diktadura ostian, praktikamente desagertu ziren. Lehen zozien Partido Republicano pilo bat, Republika, normala danez. Baina partido horrek desagertu ziren, eta de hecho, Eskerra Republicana ezin izan zen aurkeztu hauteskundetara bere siglekin. Naiz eta Franco hilda egon, esan zanez, dakau monarkia bat, eta zuzai Partido Republicano hori kendu gara zuen sigletatik. Eta aurkeztu zen, eta egon zen Heriber Barrera, denbora pilo bat, baina esan partido bat minoritarioa. Esan partido bakarra defenditzen zen Kataluniako independentzia, bakarra. Eta esan minoritarioa. Eta, gero egon zen, gero ikusko dugu grafikan, garai baten, azten eta hola, baina beti partido apur bat minoritarioa. Orduan, igo zen batez be, independentziako asuntuarekin. Orduan, posible da bueltatzea toki horretara, posible da, eta Europa da kixe. Orduan, edo lantzen dabe hobeto euren diskursua, lider potente bat topatu eta diskurso sozialdemokrata eurok daukiena gehi independentziako defensa argia horako zerbait egiten igual berreskuatu lehikie Juntzen gandik, igual ez orain, igual egunen baten botantiak. Beste aukera bat daukiena da geratzia diskurso horretan, independentzia apur bat holan egin eta gehiago guazen kompetitzia ezeterekin. Hori posible da, bai. Hori Europa erabaki behar dabe, eta ikusi behar dabe, azkenean alderdi politikoak bilatzen dabena da boto kopurua. Eta daukia bat dago merkatu bat, boto merkatu bat dago, eta hori ikusten dabe, beraien ideien barruan nola topatu. Eta Eskerra Republikana ikusi behar dago. Norduntza, Juan. Justo hori, hauteskundea baino tokatu zukaten Barcelona kontia eta han telebistan ere ikusten zena. Esaten duzuna, illa agertzen zen, perfil oso moderatu batekin, traturako, eta Puigdemont ordea oso beligerantea. Neuk ez dut egingo illa presidente sekula. Oso, eta illa ordea esaten, nint presnako epenatik gobernuan sartzeko. Irudi hori ondo esplotatu dabe biak, bakoitzak irudi bat. Eta horren bi efektuak uste izan die hauteskunde honetan azkenean importantienak. Igual azken galdera, espadotan beste galdera. Juntzak badako ideologiarik, ala bezala da Puigdemont... Gero ikusiko dugu, Junts esan genezake, nik uste hori komentatu dugula mispai da partido instrumentala.
Junts sortu zen partidu instrumental bezala, elkartu ziren Esquerra Republicana, Convergencia eta hola, eta partidu instrumentala independentzia lortzeko da. Orduan, ideologia zegoetan barruan, zaila da esatia. A ver, batzuk esan eta eskuineko partidoa da. Bueno, bai, ez, hor dago danetik. Da partido instrumentala. Eta ideologia, azkenean, badaukie euren ideario bat, ze programa bat aurkeztu behar dabe. Eta da ideario moderatu bat, sozialdemokrazia bezala, ez da PP bat katalana, edo PP independentista ez da. Eta partido bat nun ideologia asko sartzen dien. Eta partido instrumentalak, gero eta gaixo ikusiko dugu, ikusi ditugu... Claro, hor baita ere, dau galdera, alderdi bat noiz da instrumentala eta noiz da populista, bez? Porque populista izalik baita ere hartu gauza bat, eta horrekin joan eta bestia da relleno. Eta populista, nire ustez da, alderdi bat, badoia, ideia konkretu batekin edo ideia pare batekin, baina iruzur moduan. Osea, azkenean ez da diskurso argia, da diskurso demagogikoa eta ez daukona azkenean oinarririk, ciudadanos moduan. Baina Junts nik izango nuke gehiago, populista joixo dela instrumentala, zepai da diskurso klaru bat, da independentzia lortzeko eta da tema politikoa, da jende asko apoiatzen dagoena, ez? Orduan nik izango nuke partido instrumentala dela, batez ere. Efektu egian, Sanchezek hartutako gozoguneko horiek hausnartzeko eragin izan du? Seguramente bai, porque azkenean Sanchezek horrekin lortu dauena izan da purra retratatzia Espainiako eskuina, ez? Eta, bere ustez, ez? Retratatzeko abitu zelako adin, ez gaiztuak eta sartzen dienien familiarekin eta horako, eta bai, nik uste defektu bat duki dauela. Bai, azkenean, ia lortu dago ekaitz perfektua hemen, osea... Horrein esaten dut, iak ez daki askoz gehiago basiko luken, holan errepikapen baten, baina Puigdemonte kondion nik uste dut dakola hor aukera. Bai. Lehen komentatu duzu errezen inguruan, errezen jeitxera gatu duzu Aragonesen karisma faltakin edo pixat lidergo falta horrekin. Ez dozu uste igual votante katalanak egin handi batean klabe nazionalian ulertu dabela igual errezen rola ez pentsatzen jo, errezen dauka PSOE-en Espainia. PSOE-en diskurtso antzerakoa, gutxi gora bera, PSOE-en igual butatzen dago, eta generalian, problemen aurrean joera oso antzerakoa, ez Rufianeko zera maia esan dabilean kongresuan. Somos un partido de Estado y somos un partido que va a trabajar para el mantenimiento de un gobierno progresista en España. Joder, bai, igual votante katalanek, joder, ezen votante potenzial batek izatea. Honetarako zuzenean, pesito bateko. Hori da. De hecho, hori ipinera horretiko, geratzen zen oso petauta hor, baina efektu gutxeguntik ipinera golako zerbait, Azkenean, agendu nahuen, kurba bat alina gure egiteko, bazte oso batzukin batera, baina ipini nahuen, perro baten hori, votante independentistarentzat, boto balduta. Azkenean, honek ez dago buruka egingo, independentziaren galden. Eta jende asko hori pentsatzen dago. Orduan, bai, esan duzuna, hola da, eta gainera Rufian, esan duzun hori partido de gobierno, eta baita ere, esan dago askotan, nuestros compañeros del PSOE y de... compañeros, ¿no? Claro, un compañerismo que... Orduan, nola esan zeik hori, zida zure... ez dutuna lagatzen, liberatzen, teorian, ideologian. Gabio, ikusten dugu, Junts parlamentuan, zelan aritzen da, eta beste rolloa da. Orduan azkenean, karisma falta nire ustez baita ere, Osea, Pere Aragonés ez da personaje karismatiko bat. El joven ez da, egia da. Baina esaten duzuna zonak kritizu esoki dago, baina hori hola da. Bai? Nik ultra eskuinaren kontuan inprimak zurik egiteko. Esan duzuna, berez, ultra eskuina tamalez goiti datorren mugimendu bat da eta bastante heterogenea, ez Europa oso barna.
eta zuk esan duzun hori ez, alde batetik diskurso anti-islamista garbia dute eta xenofoboak, beste alde batetik LGTBI-den alde, ez da inarraro, ez da hemen horretuko gara segurazki, Holandan aliz Pink Fortuyn zen ultraeskuin holandarren bat zutena, eta bera gainera deklaratu homosexuala zen, eta nola batez ere, islamaren kontra agertzen da Europa osoan zehar eta indarra egiten ari. Gero bestetik Kataluniako zuk gehiago jakin behar duzu, segur. Baina nik horreitzen, aspaldidanik Heriberto Barrera aipatu zu eta bide urtean da batzuk bere hitzela ere, eta nola esan zuen Kataluniak zuen mehatxu, herri bezala zuen mehatxu handiena zela immigrazioarena, Katalunia bezalako herrialde minoritzatu bat, eta estatu baten baliabide gabe eta sortzu dela bere mehatxu larriena eta gainera kontra eta egin bera zahartu zen, burua orainik larri zuen, ez? Orduan nik ez dakit alde hortatik ultraeskuin hori ere, kontzeptu hori ere berritu beharro zuten itzateken ultraeskuin kontzeptu hori berez sobera hori esana den, ez? Eta nik uste dut hemen ere alako batean eta tamalez agertuko dira. Aldatzen ari da, lehen esan duten bezala, Alianza Catalana nasketa horrei, hori gero eta geixo ikusiko dugu, nasketa arraruak edo oin artez ditugunak gero eta geixo ikusiko dugu. Nik konbentzituen nago Euskal Herriaren alako batean sortuko dugu. Eta gero erakutsuko alderdi abertzale orain momentuan, eta hemengo alderdi abertzaleek kritikatzeko auditz badute eta kritikatzen ditu, kritikatzen dut. Baina horrein zuzen ere, txalotzen ditut ez momentu honetan horrelako diskursoetan ez erortzeko kontu handi epatzen ari gaiten, baina hemen ere gertatuko gara. Hor gehiago ikusiko dugu, eta hor komentario pare bat, ez que, klaro, dakago panorama bat oso arrarua, oin arte, eta esan duzu Heriberto Barreren hitzaldi batean hor nintzen. Eta ni, adibidez, hori nik entzun notzan. Baina egon da jarrita eta bera hori hitz egiten. Eta entzun notzan beste gauza bat, hitz egin zauenean, Bigarren Gerra Mundialari buruz, berak esan esan, ni nauen desietan azteko Bigarren Gerra Mundiala. Osea, bera, eta ginen zen, nola esan legi pertsona bate, gura zauela Gerra Mundial bat, aztia. Berak esaten zauen, nik nahi nauen, porque holan, igual, aliatuak liberatuko zuzkun, eta Katalunian zen, osea, azkenean, eta esan duzuna, kanpoko inmigrazioa, klaro, da diskurso bat, zaila, eta, zien beste garai batzuk bebai, eta esaten duzuna hola da, eta ni ez da baina agrituta, RC-ko botante batzuk Alianza Catalana botatzia, eta gertatu da. Baina harrigarria da, hasiera bat esan duzula, ezkerraldeko partido bat, eta, klaro, azkenean noiz mugitzen zare, zuri geixin inportan jatzuna, azkenean beste batek hobeto egingo dagoen momentuan, hor, atentazioa da kasu mugitzeko. Eta hori gertatu da. Eta, markatu, adibidea ipintzeko da, gauza arraruak. Gau partido bat, Katalunian 9.000 boto atera dagoena, 9.000 eta piko. Frente Obrero. Bagitu partido horrek ze defenditzen dagoen? Frente Obrero, 9.000 eta piko boto, uste dut, bigarrena izan da, botoen arabera. Frente Obrero, irakurtzen duzu, partido, hola da joaxista, Aksa hori Albaniako presidentia izan zen. Bai, Jausa, hori da. Jauxista, no sé qué, estadista, eta errazten zara irakurtzen, eta anti-LGTBI, antifeminismo, que está exagerado el tema del feminismo, anticatalana, por supuesto, hizkuntza bakarrak behar dugu danak, eta hori etxerako. Osea, holako diskurso bat, bere burua saltzen da bere burua ezkerraldeko partido bezala, eta dago diskurso zua eskuin muturrekoa, existitzen da. Azkenean hori da, nik ez dut esaten hori, baina nik ateratzen dotena beraien diskursotik Frente Obrero adibiz, eta dauz ezte batzuk, Izquierda Española, osea, pillo badauz. Da, izquierdismo, comunismo, pero sin chorradas. Horako zerbait, bezala. Feminismo hori izetako, tema gehi eta hori da. Eta botuak aterako dituzte, eta atera dabe, zegatik, ze dau jendia pentsatzen dauena, beraien buruari buruz diela ezkerrekoak, ni soy izquierdas, eta
Baina gero daukide, ideario bat, da, eskuin muturrekoa. Orduan, baldin bator partido bat, sentiarazten zaitula, zabiltzara bozkatzen eskerra, baina, ados nago, aukera badago, 9.000 eta piko boto. Ez horregatik esaten dut, Guk lortu pixkat eskuma frankokin eta franko elizakin eta eskuma fascismoa beti izan da oso ingenista eta oso antitradizionalista. Fascismoa sozialismo eta nazionalsozialismoa Alemanian konpetitzen zauen botuengatik komunistekin. Eta hori, esaten dutenian, igual lagunen artean, nola izan legezian, tipo eta ez hola da. Osea, fascismo izan zen bere garaian mugimenduak, erabiltzen gara hitza fatxa edo fascista edo zentu osarako. Fatxa gauza da, fascista beste bat, hori baita ere, beste konotazioa dauka, baina fascismoa izan zen bere momentuan mugimendu bat revoluzionario, euren momenturako, eta egon ziren elemento batzuk, pentsatzen zabiena, benetan hori izala, langileentzat etorkizuna. Osea, azkenean langileentzat zer etorkizuna, azkenean sistema politiko bat, eskubideak defendatzen dauena, eta hor daukazu aukera bada, balore tradizionalak defendatuta, adibidez, eta hori ikusten ari garena da, dana, nahasketa posible guztiak. Eta hori gero eta gaixo ikusiko dugu. Osea, azkenean, hauteskundeak bihurtu dira, boto merkatu bat, eta goiaz arrantzatzea, eta, orduan behar edo prestauta. Hemen arrantzatzeko, zehar badauko, hau eta hau. Orduan behar dugu, bai, bestela ez dugu hartuko ez edo. Eta birtu da hori, asko. Dago ideologia asko, eta azkenean demokrazia baten bizitaren Europan, eta baina populismoa, hori ez, erabilea esplikatzen dana, ez? Baina azkenean gaur egun da, populismo, desinformazio, ezjakintasun politikoa garaia. Hori da bizi eguna gaur egun. Ez dut esaten goin gutxio dakigula lehen baino, baina nik uste dut bai aldatu dela bozkatzeko modua. Eta gaur egun bilatzen dena da mezu motza, simplia, gero eta gaixo. Jartzearen indala gutxe gertatuen kasua, adibidez, Voxen ekitaldian zukon Le Pen dela pro-abortista, baina antimerkatu librea, eta zukon Milei dela anti-abortista eta pro-merkatu, ideologia politiko justo punta-puntakoa, baina identifikatu dela etxai bat, dela sozialismo, sozialdemokrata progre bat, ez? España Pedro Sánchez, Macron Frantzian eta Kirchnerrak Argentina, eta lotzen da bela bakarrik etxaila. Ez dauke afinidade ideologikorik. Hori da. Milei eta Le Pen artean ez dago koincidentzia. Mesua heltzen da. Mesua heltzen da. Eta euro garakixi. Joango aurrera, bestela, hori da pura bizko jungonaz, Amendik bakarrik gauza bat esan behar dut, hori di numero asko, bale? Baina hau edire, Kataluniako Parlamentuko... berdin da, hau esplikatuko dut. Kataluniako Parlamentuko porcentaiak eta horan, eta partiduak egon dien, parlando eta horan. 3 puntu nahi dut komentatzea, porque azkenean, nik uste dut aldatu dan gauza importantiena Katalunian, azkenen urteotan izan da tema nazionala. Eta zertan oinarritzen az, hemen koloria ahaztu gero esplikatuko, baina hemen dauz bi momentu oso importantiak. PSG, 2017an. 2017ko martxoan erlazio berria definitzen da PSOE eta PSG artean. Federalizatzeko geixo ondion partido separatua da, baina adibidez ezin da egoskatu oso ezberdinen, PSG ezin dira joan koalizioan beste partido batekin, eta bar. Lehen PSG baseokon libertatea hori egiteko. Eta egin dabe, aurkeztu die, igual, entesa katalanakin, senadora, eta egin die beste, oina hori debekatuta daukatea. Ituna ja da federalagoa. Eta baita ere hor gertatu zen 155 artikulua aplikatu zara, eta hor sostengu eman zauen PSG. Eta PSG da partido tradicionalmente katalanista. Beti izan da. Partido katalanista eta barruan euki ditu independentista, euki ditu federalista, eta hori, nire ustez, hemen bukatzen da. Hemen egon zen prozesu bat, nun sektore katalanista PSG-koa urten izan.
egon ziren Josep Ignazi Elena, adibidez, hori eta beste bi diputatu, Kataluniako parlamentuan bozkatu zauen PSC-ko beste diputatuen kontra. Urten zantia bat, kompetentzian eta holan kontra, eta hor, katalanistak hortik urten ziren. Eta ni ustez, momentu honetan, PSC bihurtzen da partidu unionista bat. Nire ustez, momentu horretan. Eta gero beste puntu importante bat dau, hemen, 2010an. 2010an, 2009ko referenduma gertatu ziren Katalunian, eta ja 2010garren urtean, ja, aurkezten da, Convergencia y Unión hauteskundetara hitz egiten ja de ejercer el derecho a decidir. Ja, horri buruz hitz egiten da, lehen pausua pakto fiskala, baina gero beste pausu batzuk egongo dira. Eta 2012an ja aurkezten da ja construcción de un estado propio. Osea, ja hor, nire ustez Convergencia bihurtzen da, eta nire ustez bihurtzen da programan dauela. Eta argi esaten dabe, partido independentista bat. Esan leike hemen, edo hemen, baina hau da momentua. Eta momentu horretan baita ere, ez da momentu bat, ja, Unio Demokratika ateratzen dala. Ez dago kabidarik, partido independentista bat. Eta hauek bi momentuak oso importantia dira. Eta gero, baita ere, abstentzioa, egoten da abstentzioa, lehenengokoak 128, eta 140, eta abstentzio bajuena Kataluniako parlamentuan egon die urte hauetan. Osea, hemen, 2017an abstentzio izan zen 120. Osea, isa 180 bozkatu zauen. Eta hemen 125, justo urte hauetan, eta zer gertatu zen urte hauetan? Kuestio nazionala. Osea, kuestio nazionala serio ipini zanean, jende gehiena junda bozkatzea. Gero hemen berriro ego da abstentzioa, zergatik, zaren ja asuntua deskafinatu egin zan. Eta hori, eta ikusiko bizko, grafika da, esplikatuko nik, hau gorria hau da abstentzioa. Ikusten dugu nola jaizten da, momentu baten. Nik bi etapa ikusten dut. Osea, hauek die alderdi nazionalistak, baina ez independentistak. Eta hemen dau, Convergencia y Unión, batez ere. Hauek die, botuak, partiduentzat, euren programetan daukiena, federalismo bat, edo partido internacionalistak. Partido komunista eta olakoa. Ez dira definitzen tema nazionalagatik. Katalunian, 2010 arte, hemen, menperatzen zagoena apur bat paisaje politikoa ziren, hori autonomismo, nacionalismo moderatua, eta internacionalismo, federalismo, hori izan. Eta hemen dauz unionista argiak eta independentista argiak. Uneko 10 inguruan. Eta hori die, PP, beste batzuk baita egon die, txikiagoa, baina PP eta Esquerra Republicana. Esquerra Republicana, amendik eta PP amendik. Partido minoritarioak. Azkenean parlamentuan, baina minoritario. Eta Katalunian konsensua zauen hor. Batez ere, nik hori esaten dut autonomismo eta katalanismoaren garaia. PSC zan partido katalanista bat. Defendatzen zauen, federalismo bat, incluso jende independentista zokon barruan. Hor zauen Ernest Maragall. Ernest Maragall da Pascual Maragallaren garaia, eta hori daue errezen. Urten behar izan zen, partidua aldatu zen. Eta gero, bigarren etapa baten ikusten dugu nola, partidua daukienak euren programetan independentismo, identifikatzen dira independentistak, edo moduan, igotzen die pio bat eta mantentzen dira hemen. Gero, partido unionistak, defenditzen dabena, claramente, ez federalismo, ez daukaguna, Estado de las Autonomías, baita ere, igotzen die, eta ez bakarrik PP, hemen sartzen da Vox, eta da momentu bat, baita ere sartu dutela PSC. 2017an, hemen PSC sartzen dut, baina zebilen igotzen da eta bere. Orduan, ikusten dugu nola, pasatu garen, eredu batetik nun parlamentua zauen menperat, gehiengoa ziren, edo nazionalista moderatuak, edo internacionalistak, edo federalistak, esan genezake, tolerantiak kuestio nazionalarekin. Eta egin gauz parlamento baten nun, edo sare independentista, edo sare unionista. Ez dago besterik. Eta hemen ikusten dugu, nola, hau edin partido internacionalistak edo federalistak. Ez den da momentu bat hemen, PSOE, PSC, kentzen dutela, eta baina jausten da. Baina ezkeren hori zebilen jaizten.
PSC galtzen zauen botuak. Eta Iniciativa per Catalunya baita ere. Eta ja, internazionalismoaren deriva izan da ez da interesantzen. Eta gero, beste tema bat da, ze partido dako parlamentuan defenditzen den nazionalismo, independentismo barik? Zero. Ez dako, ezer. Kanpuan, parlamentutik kanpo geratu die batzuk. Adibidez, lau partido bat ditzen dela Convergents, nahi zaudien, justo Puigdemonte mantendu dauena, nahi zaudien euro, berreskuratzea, eta izatea, gugare berriro, ez da berreun boto. Eta frente obrero beratzi mila eta bitu. Ez que, mesua da clarísimo. Etapa aldatu kuestio nazionala da gehien aldatu dana. Dinamikak, apur bat, dinamikak ezkerra aldetik, nik ikuste dut bi dinamika handiak aldaketa horretan. Alde batetik, ideologia internazionalista, komunista lehen eta holan aldatu da erabat. Lehen geneukan Katalunian, esuk hori partido bat izan zen, lehenengoko hauteskundeetan parlamentuan, Katalunia 100%, praktikamente lortu zauena, partido komunista bat. Zauen, Franco garaian egon zen Moskurekin oso lotuta, gero hasi ziren hor arazuekin, beti gertatzen da ezkerraldian, beti zatitzen da, partido berriak, da eskuina da oso, eskuina da oso monolitikoa, baina ezkerra da oso anitza eta batzuta horako oso gertatzen die, eta pesuken gertatu zen, egon zen, usteon, 5. kongresuan, 1995 holan, hausketa bat, alde batetik eurokomunistak, beste alde batetik leninistak, eta beste alde batetik prosovietikoak. Imaginau, ematen dau prehistoria, ez da inbeste, hori, nirokan mala urte, hori gertatu zen, gero sortu zen Iniciativa per Catalunya, ondion partido katalanak dira, internacionalistak, ez di independentistak, baina tolerantiak die, kuestio nazionalekin, eta osapillo bat, eta azkenia, 2019an hartzeko dunen konkurso da, Iniciativa. Jendia, eskerra berda, total, hori daukaguna parlamentuan, eskerra aldian, ez dakie ia ezer ikusirik guzti honekin. Da increíble. Ez dakie ezer ikusirik. Hori daukaguna, konkursoan, Partido Española, azkenean, elementoren batean da, baina, eta ez dago loturarik. Eta kandidatura unitat popular, alderdi asambleista eta antikapitalista batez ere, 100% atera zauen, baina ikusten dugu, horregon dago movimendu bat, azkenean ikusi da, jendia gero eta gutxiago, batez be, tema nazional hasi zanean, en plan serio, kostela jakiera kartzia botuak. Beste gauza asko bertatu die ezkerran, eta prosovietikoak orduan geratu die, baina, ezke gaur egun dagoena, ez dakar zer ikusirik iraganarekin. Eta ero bai nazionala, lehen estatut eta hori lehen esan dutena. Eta heldu zen momentu bat, inflexio puntua ben izan zen, nun hori ez da existitzen. Hau ez da existitzen Katalunian, praktikamente. Ja da, independentismo edo unionismo, eta gutxi gehiago. Eta gero hemen, urten die, gauza guztia, gero komentatuko ditugu. Hemen oso bizkorkoan gona, hau da historia. Eta hau interestan Japona, gero afarian komentatuko dugu, baina Franco hil ostian, Katalunian bilatzen zana zen, estatuto bat eta tarradeiaz bueltatzea. Horrek ziren, bi gauzak eskatzen ziena. Eta horregon zen, Asamblea de Catalunya, la Comissió dels 20, eta azkenean hori izan eskatzen zana. 1977ko hauteskundeetan, beste goza increíble bat, diputatu katalan guztiak, Espainian, elkartu ziren, abez eskatu behar zaudien konstituziorako. Baina ez ziren elkartu bakarrik nazionalistak, PP eta dana zauen barruan. Esan López Godó, Laureano López Godó, PP-koa katalana oso aurre bai, Asamblea de Catalunya. Horrek gauzak ez dira replikatuko, Garaietan, ze zauen ideia hori. Hemen, gero sartuko gare. Baina, importantea dago, azkenean lehen esan dutena. Denbora bio bat, egon gare Katalunian, bi eredu nartian. Alde batetik, katalanismo progresista, PSC,
eta hor eki genuen, Maragall, adibidez, gero bi tripartito egon ziren, eta beste alde batetik, autonomismoa eta peixalkoba. Peixalkoba, igual ez dakizue zer dan. Da Pujolen politika, peixalkoba da, bueno, zer harrapatu nahiken, hori eta hori mantendu. Hori eta hori mantendu. Baina hori izan da politika, autonomismoa eta peixalkoba. Gero, beste gauza batzuk esplikatzen ditut hemen, baina... Bueno, gero zer gertatu da orto hauetan. Ja, udana ezagutzen duzue, soberan, azkenean estatutu berria hori, beste gauza increíble, hori da, estatutu berria aprobatu zen parlamentuan, Kataluniako parlamentuan, botuen 90%. 90% bozkatu zauen bai estatutu berri bati, nun esaten zen Katalunia nazio bazau. Bakarra kontra bozkatu zuena, ez abstenitu izan, PP. Beste danak alde zauzien. Hori da, igoratzen hori gertatu zenean, justo beste kontu bat egin, dauen Martxelo Otamendikin hitz egiten eta komentatu genuen, hori dana, eta Martxelo esan, Josu, hori Euskadin ez dugu kiko sekula. Ezinezkoa da. Nola, behitu, zelako konsensua zauen. Katalunia nazio bazala, eta, alatabe, gero, gertatu zalo, nos cepillamos el estatut eta olako gauzak, eta ze gertatu zen, azkenean, egon zen, erreakzio popularra, inork ez zauen espero, nik ez naben espero. Egon zen azkenean, estatutuaren murrizketarekin eta gertatu zen guztiarekin, gero, antikonstituzionala deklaratu zanean, orduan ja izan zen leherketa bat. Nik ez naben espero, jendea hona reakzionatzea, hori bastante harrituta geratu nintzen, baina egon zen, ustekabeko mugimendu bat independentziaren alde, izan zen momentu horretan. Izan ziren azkenean urte batzuk, danaz izan nire uste, 2006an, nolan, 2000 eta gero ja, antikonstituzionala zati batzuk deklaratu ziren, izan zen ja, manifestazioa somuna nazio, eta hasi ziren, sozietate ziria, organizatu izan eta ipinoetan, gauza, elkarte pilo bat sortu ziren, eta bakoitza egiten zerbait, eta azkenean ikuste dut potekian egin zen 2009an konsulta herrikoiak. Azkenean, Katalunian 900 municipio dauz, herri, eta 500 baino gehiagotan antolatu ziren independentziarako konsulta. Herriak antolatuta. Eta Bartzelona barne, Bartzelona bai antolatu zen. Orduan, hori sortu zen, ja ikusten dugu, gero ja asamblea ANC, ja sortu zen bai, eta azkenean egon zen prozesu bat, non exigitzen jakien agintariei konsulta bat independentziari buruz hitz egiteko. Egon ziren Katalunian, manifestazio handienak Europako historian, 2 milioi pertsona, 1,5 milioi urtiak, jarraian, urtez urte. Hori da gauza bat, azkenean, eukitzen dagoela efektu bat. Oso gertatu zen, alderdi politikoa ikusi horien. Edo sartzen naz tren honetan, eta konbergentziakin zauden. Konbergentzia sartu zen, independentziarako trenean. Unión urten zen, ez gu, katalan moderatuak, eta desagertu. Norbaitu hartzen dago Antoni Duran hilei da. Eta hori ikusten dozue. Hori da, jakiteko, hori da Aragoi jarra, Fragakoa. Hori hitz egiten dut katalanez, bera hizkuntza da, baina ezkeran hitz egiten da katalanez. Hori da okua. Hori gertatu zen, eta azkenean, narruzatuko, 2017an, independentziarako referenduma deitu zuen, Generalitatek, bultzatu da Junts pel Sí, partido instrumentala, nun zauzien, Konvergentzia, Esquerra Republicana eta personaje pilo bat, bizitza publikokoa, Lluís Llach, zagun bai, adibidez, eta konbokatu zen, hau daron ikusi genuen, irabazi zauen baietza, 180%, hola, eta, lortu zen momentu bat, independentismo zeukan, baita ere, ekaitz perfektua, momentuma zeukon. Zeratik, iten duzu referendum bat nun, bozkatzen dago 153, asko da. Hauteskunde normal batzutan, gutxi gehiago lortzen duzu. 190 bozkatzen dago baietz.
irudi hauek mundu osoan ikusi ziren. Eta sortu zauen irudi horreik elkartasun mugimendu bat mundu osoan. Ni nagoen garai hartan Alemanian bizitzen, egon nintzen Alemanian bizitzen 5 urte, eta garai hartan nagoen, eta jendeak ikusita hori, eta batzuk esan dut, Katalunia izan gara independiente, estatu hori, Espainia zeite, azkenean lortu zauen momentu bat perfecto. Baina, klaro, dano garridurarako, aldarrikatu independentzia, eta segundo batzutara, bere efekto praktikoak hori, eten. Hoi nitze egiten baduzu Puigdemontekin, berak esan, aldarrikatuko duzko gero independentzia, berak esan dago, ez, ja dago egin da. Ondion gauz, negoziaketa, denbora horrekin. Baina eginda dago hori, ez da egin behar berriro, berak hori esaten dago. Bueno, hori gertatu zen, gero Puigdemont, refuxiatua, 155, total. Zer gertatu zen? Unionismoen gorakada, horaz izan. 2007 garren urtean, azkenean, igual zauen jende asko, pasaba, politikaz Japona inportetan, baina gero ja heltzen da olako gauza bat, nun nahi dut nire buru oposizioan, hemen, eta gora gertu zen jende piloa, segurazki sekula ez zagoena boskatu, edo ez zegoela preokupaziorik alde hortatek, eta, pentsatu zauen, igual ez zala ona Katalunia independiente izatea, eta ze opzio dauke, dauketau, depende, dauketau, hori opzio berri esan zan baitere garai hartan, eta zergatik sartzea zamen PSC-PSOE, azkenean nik uste dut momentu hortan bihurtu zala ja partido unionista bat. Sozialdemokrata, baina unionista. PSOE sukursala. Bai, ez da, ofizialki ez da, baina isa, funtzionamentu horako da. Sozietat zibil, zer da hau? Bada, unionistentzako ANC. Da, baina, hemen, gero bere kargua hor zauzien, zauzien jete batzuk hor, utzi da behar izan zaurien kargua, asko zauzien erlazionatutak por la Fundación Nacional Francisco Franco, Falange Española de las Jons, eta holan, eta hola zan, eta jendia, azkenian, eman zutzien Europako Parlamento eman zutan Sozietat Zibilari 2004an Europako hiritarren saria. Claro, Parlamento bat dauena menperatuta Europako Partido Popularren. Eta kriston zalaparta sortu zen, claro, Katoliko Parlamento zen, hauek dauzela jendia sartuta hor, eta zenak la Fundación Nacional Francisco Franco, de la Falange Española, honik zela jaso behar da sari bat Europatik. Eta asuntua juntzan epaiketara eta dana, epaiketara juntzan, eta azkenean epaileak esan, pertsona konkretuak dira eta euki aldabe nahi dabe ideologia. Baina sozietat zibil bezala ezin dugu hor geratu zen, ez? Eta, azkenean hau dana, foruntza juntzan, eta bigarren atala bukatuta dago, ez dakit nahi duzuen jarraitzia, edo galderaren bat honen ingura hau, indot, superbizkor, eta segurazki ez dakit ulertu da, dago, hemen esplikatzeko pila bat. Baina, aurrera jarraitu baino lehen, nahi duzuen galderaren bat holan. Esateratu duzu ANC, igual ANC zer dan... Bai, ANC azkenean, ikusi duzue nola momentu baten mugimendu piloa sortu ziren. Batzuk txikioak, beste gatioak, batzuk helburu konkretu batekin, beste batzuk egiteko, gauzatzeko ekintza independentziaren alde. Gontzan momentu bat, azkenean elkartu ziren eta fundatu zauen, elkarte bat independentzia lortzeko eta bultzatzeko partido politikoak independentzia aldarrikatzeko gunen baten. Hori zan, eta da, ANC-en helburua. Hola sortu zen, eta ANC jokatu zaren rol bat oso potentia. Horre, zean da, oin parlamentuko presidenti izan zana, Esquerra Republikanakoa gero, presidenta ANC-koa, Carme Forcadell, Carme Forcadell, bai. Hori hitzak, Carme Forcadell hitzak 2012ko manifestazio bukaeran president posi las urnas. Hori izan zen, ANC eskatzen zotzen Artur Masei ipini urnak, eta eskatzen zauen 2 milioi pertsona atzian egon da, horrek kriston efektu gizauen.
ANC nik uste prozesuetan eduki dauela efektu bat oso potentia. Ni egon nintzen ANC-en, eta Alemanian antolatzen genitu baita gauzak, Alemanian jakin zan Kataluniari buruz, guk antolatutako gauzekin bai. Eta mundu osoak, estatu batutan, Australian, oso mugimendu potentia izan da. Momentu honetan dago momentu baten emakoa zaila. Zaila, zer hor David, batzuk esaten dabe dauzela oso lotuta Juntsekin, beste batzuk nahi dabela apurrak kanpo geratzea eta neutralagoak izatea, eta dago borruka bat, abezin izango den presidentia, indauz Punga eta Lluís. De hecho, uste bakarri geratu dela Lluís, baina jende askok ezin dago ikusi Lluís, hor barruan. Esaten dabe oso lotuta gauela Juntsekin, eta jende askok ez dago nahi bera presidente moduan. Ez dakit etorkizuna ANC-koa nila ez naz ANC-ko kidea. Ez dakit ze etorkizuna daukan, baina zaila da. Bere rekorridua jain dau, inbiaz duen jain dau. Lortzen badau beharrera egitzia eta geixo egitzia, beste agente bat izango da, baina momentu honetan da momentu dedikatua. Jarraitu? Galdera baino igual komentario da, ANC sortu ez zuen ezera esmatu nola bai ANC, sortu zen laguntzeko, bultzada bateko prozesu hori. Ez zuen inor, atera, ez ziren, elkartu ziela eta bultzatzeko prozesu. Eta igual personalitatea zuen bai, ez da? Bai, gente potente no bai, sartu zen hor. ANC sortu zauden Tony Strubel, eta ziren hiru pertsona konkretu, eta 2009an euki zauden ideia, ikusi eta referendum popularrak, eta haren zemon izan lehena. Hor, Tony Strubel, eta ez nazo batzen beste bi, esatu utzide, alstrez da elkartu ziren toki baten, eta euki zauden ideia, holako zerbait, bai, hor, ideia euki zauden horrek irurak, baina gero, juntzien hitz egiten, eta azkenean norbaitek hartu behar dugu timoia, ez dela zaila da. Baina bai egon ziren pertsona konkretu batzuk bultzaka da emuteko ANC-eria. Eta ero, 2017 eta gero, alde ote batzuk eta gero, nik uste dut hori izan pixka ja folklorismoan. Antolatzen zituen manifestazio handiak, ANC, baina behin zan ja behin katea, beste behin ja ube, eta geratu zen asko hortan, bakarrik manifestazio, baina... Diadak, ez duzu. Bai, diadako manifestazioak, baina nik uste dut daudin berak izan behar papera, eta jendea horren zain, bera nintzek ze antolatuko duen horren zain, baina guazen diadako manifestazioa, eta 2 ordu pasau, eta etxera. Eta hor zen. Bai, nik uste dut, berdina pentsatzen dut, izauen bere rekorridua, izauen gauza bat oso zaila egiteko, eta pisu handi hori izauen, baina momentu baten ja eta hain dago zen horaz bajaz. Nik uste mantenduko dara, baina ez dakit zerrola jokatuko dagoen. Bueno, bukatzeko... Kataluniako gobernuaren zatiketa edo, zertan, uste, egun da 95 jarri. Gobernuaren parte bat, esan duzu, egun da 95 zenbat diputatu dauzen? Ez, artikulo, egun da 95, jarri zanean, gobernuaren zati bat, buru, zala, exilioa faltzan, eta beste gobernuaren zati bat, zati handiagoa, Junquera zala, aurkeztu egin zan tribunaletara eta kartzelara. Hor, Katalunian egondan bai asko da, eta ni beti, eta Jordi egin... Zatiketa hori. Komentauta dut, ni hori askotan, Katalunia gura zan lortzia independentzia, modu baten sekulez dana lortu independentzia bat. Eta hori, Katalunia esaten du, anamungiria lama. Anamungiria lama esaten du, lora batekin joatik eskuan. Hola nahi zan, eta independentzia lortzeko hilko da jendia. Hori hola da. Inkluso independentzia holan, odol bai, egon da, baina Txekoslovakia baina izan independentzia hor, banatu dizien, Eslovenian uste pertsona bat, edo pare bat dizien, Eslovenian, normalian independentzia lortzen bada, eta Espainian kasuan beti toki guztiak independentzia lortu duten Espainian gandik, izan da hildako pilo batekin. Ez da egon toki bat ere
Osea, bueno, igual Sahara Occidental abandonatu zutelako, baina, bueno, hildakoak egon ziren gero, baina hanguak, ez? Baina ez hori Katalunian saiatu zen egiten gauza lau, ez da posible. Osea, ez da independizatuko Espainiatik, hori, lora batekin joan da, eske irabazi dugu referendum bat, ja, zer. Orduan, hori guztu jende asko betzabela ulertu, jende asko bituen espero gertatu zana hori referenduma intzanean, gertatu zan. Eta, hombre, apur bat perspektiba historikoa daukogunak, ikasi dugula, eta ikusi dugula, gertatu den, ez dugu batzutan, ni banekien, ni pentsatzen aizke hemen, eta jende asko, ez, Espainia nola jungo da jendia jotzea. Eta aldarrikatuz gero independentzia, eta ez, eta aurrera jarraituz gero, egun ziren indakoak piloa, porque ejertzitua biorduko zauien, jendia zauen momentu bat, nun jendia jungo zan, buruka egitera. Zan momentuma, lortu zan hori, eta hilko zan jendia. Bai, kontrasan baten jartzea Katalun independentismo, motema independentzia Katalunienako, Kataluniak berak ladako zegoen komarka, herri edo provintzia bat Kataluniatik gertatzen. Bueno, bai, Katalunia, baten bagaren lehenengoko mapara, hasierakoa, Katalunia gorriz dau maparretan, baina zati bat Baillederan dau Ilun. Baillideranen hizkuntza bertakoa da Occitanoa. Da aranez, eta aranez da variante dialektal bat gaskonekoa, eta gaskonda dialekto occitano bat. Eta hor, partido asko, de hecho, hori Pinedo tenían horan bozkatu zen Katalunia, no bizan zen, referendumeko katalanez eta occitanos. Bi hizkuntzetan zauden. Nik uste partido gehienak sartzen dabela Esquerra Republicana sartzen dau, desde luego, Juntzek ez dakit, baina igual bai, eskubidea autodeterminaziorako Baillideranerako. Hori dau sartuta partido independentista gehien, eta Alianza Nacional igualez, ja hain ondo ez ditut ezagutzen. Baina nik uste dut hori posible izango zala. Beste gauza da, importantia da, zeritea, Baillederan, Katalunian dago por voluntad propia. Hori egin dira referendumak Baillederanen, erdi aroan egin ziren lehenak, eta beti erabaki dabe Katalunian geratzea. Ez referendum, baina hori dago dokumentauta, herriak bildu eta ez. Eta garroa da, azkenien dauz beste aldian. Horretxeatik. Baina nahiago dabe, nahiago beti Katalunia egotia. Baina nik uste dut hori posible izango zala. A ber, esaten boztazu, el Maresma edo nosegin desmendizatzea, ez dago oinarri historikorik. Adibidez, Tarragonak nahi bat dago Espainian edatu eta Girona, Bilbao eta Barcelona hori ez litzateke onartuko. Eta ez litzake logikoa izango, porque Tarragona ez dago entitate historiko bat. Hori izango litzake, ez dakit, simil bat topatzen nabil, baina izango litzake egoera arrarua posible, politikan dana posible da. Euskadin bertatu nahi izan dalako, adibidez, Arabak nahi izan alderdi potente bat, nahi izan baina Katalunian ez dut tradizio hori, porque hemen bai dut tradizio foralista, azkenean Araba, hemen gauza danak die hiru diputazioak, Kirol Federakuntza. Gipuzkoako federakuntza dago, eta Euskal Federakuntza normalian kirol gehienetan dauko rol bat Katalunian ez. Hori da ez da existitzen Katalunian. Hori Katalunian bastante homogenua da zentzu nazionalian. Ken Baillederan. Eta Baillederan, nik uste dut, partido independentistak onartuta daukatela, Baillederen gabe dago independiente izatea, nik uste dut emango zala. Hori bai, Països Catalans eta hori dena, hori dago batzean lagata. Hori jendia bagile. Barcelonako gerriko industrial hori, enklabe gisa. Hori da Tabarnia. Tabarnia famatua. Baina horrek osati dana konstrukzio demagogikoa. Artifiziala, baina efektibo izan ditekeen. Bai. Ez dut esaten ez. Hola da. Eta gauzak hola funtzionatzen da, azkenean efektiboa dana, bai. Bukatuko dugu nekin, oso bizkor, Hori, da tema, nik uste dut tela 5 minututan. Tema importantia, Katalunian oin dela, hau aldatu da, erabat. Partido independentista Katalunian. Lehen, bakarri gauza hauen. Hau da zegoen utzi. Hemen ez dagoen ezer.
Partido Independentista bakarra zan ERC, parlamentuan. Eta parlamentotik kanpo oso txikiak ziren. Bakarrik ERC zan eta zan txikiak. Gaur egun, praktikamente espektro guztia betetzen duzu Partido Independentistekin. Eskuin muturra daukazu Alianza Catalana, que baita ere sartutako bat eskuinean, zedauko diskurso bat ez dala, eta gero, parlamentotik kanpo daukazu Front Nacional da Catalunya. Baita ere da, eskuin muturra, eta hartzen dago, eskuinean zati bat. Osa, jarro independentista dago hemen, experimento berria eta ja representazio parlamentarioekin, eta hemen aldaketak egongo dira. Hemen dago espazio bat, ondion ez da hartu, eta beraie badakixe. Osa, eskuin tradizional bat, independentista Katalunian, urten leike Juntzetik, biharko egunean, baina hori Juntzez da hori. Hau dira alderdi instrumentala. Alora, da beste alderdi instrumentala, ez da oso boto gutxetera ditu, hauteskundetan, baina espazio hori dago, eta hemen aldaketak ikusiko ditugu, tokizun baten. Alianza Catalana, urteko dira beste batzuk, ikusi da hemen dauela tokia. Eta ezkerraldian dago, ezkerra antikapitalista, KUP eta sozialdemokrazia RC. Baina hemen zerbait sortuko da. Zerbait sortuko da, ezker bat ez antikapitalista sortuko da, kompetentzia komunzekin, komunz dago abokauta beste estizio batera, egunen baten. Eta espazio hauek beteko dira. Momentu horretan, nik uste hau, katalan batentzat, hau ikustea, baten bat, lokartu zana, 2009an. Eta esnatzen dago zen, eta ikusten dago, eta esaten dago, independentista, amen, eta amen, eta amen, eta, klaro, hobeldatu da, orduan, batzutan jendia esaten dago, prozesek ez dago izan balixo ezetako. Eta, ja, bukatu da dana, eta zer, nik esaten dena ez, prozesek aldatu dau Kataluniako estenatoki politikoa guztiz, erabat, pasatu gare, independentismo gauza marginala, aia, osatu zein geharko parlamentario bat eskuin muturretik, ezkerratik kapitalistara independentistekin. Gero, alde unionistan, hemen dakau, hemen ezkerra internazionalista, komun, sumar, hemen dazkau, que, jaten ari dira eta jan behar dabe, tokia kurba sozialdemokraziari, PSC, azkenian ez jako geratzen beste bat, eskumara joatia bestela, PP jango dago, PP dago hemen. Eta gero dago Vox eta EP, hemen dago una lucha kainita, hemen dago burruka bat, botuengatik, oso potentia eta egongo da. Zen Voxek badaki, desagertzeko arrisku handia daukate. Desagertzeko arrisku handia segatik, PP-rekin galdu lekie boto pilo bat ondion, eta de hecho ja, seinale txarra horrentzat da, oin ez igotzea, eta oin Alianza Catalanek ez dotzaken du botuak, Voxei. Hori estudio guztietan ikusi da ez dagoela kendu. Baina, egunen baten gertau leike gentzia. Eta hor adibidez, mundu ruralian eta aukera daukie. Dago jendetillo bat, oskatzen dut Vox, ez nien uste da jate, el orden, y no sé qué, eta dauke beste batzuk hau dira, gainera katalan independentista, galdu lekie hor bai. Eta de hecho, Voxek modulatu dau bere diskursua gauza askokin, hori hitz egiten dabe pilo bat katalanez, Ignacio Garega ematen ditu entrevista isadara eta lehen ez daude egiten. Eta ze badaki hortik peligro bat dauela, baina PP-rekin bat ez be. Eta gero, alderdi instrumentala, desagertu da Ciudadanos, beste zerbait sortuko da, eta badagoz ja, dau partido bat, hori, tipo Ciudadanos, baina Madrilen sortua Futuro, eitzen da, hori aurkezten die, ikusiko zuen, boskatzerakoan begiratu papeleta postiat ikusiko zuen Futuro. Eta Izquierda Española, Frente Obrero, eta hau pilo bat. Eta hor, badauz, Frente Obrero, Ciudadanos ja nik uste dut ez dala jaitsiko, hemendik. Eta gero hemen dakaguna, hau ja azkenengo diako da, Hemen, hau da Parlamento Europearra, eskuin muturra ikusten zuen nola doian gora, eta horrengoko mapan ikustu beste eskaloitxo bat. Seguro. Igoko da. Hau da situazioa, momentu enten da, eskuin muturra eta populismonen unea, da orain. Eta zergatik, dau politikarekiko desilusio orokorra, historia politikoa ez da ezagutzen, dago eskakintasun oso handia. Jendean artean, inkluso jendia ikasi dagoena ez daki ez ere politikari buruz eta historia politikoari buruz. Eta bizi gare, desinformazio
momentu baten, azkenian, gaur egun jendia jasotzen ditu informazioak mobiletik eta TikTok, TikToketik eta lako gauzak beste toki batzutatik baino. Jende gaztia hortik informatzen da eta hortik entzuten da dozen txorra da, tipo batek esplikatzen eta grafiko batzuk aterata eta sinisten dago, hola dala, eta hori da, kriston beldurre bat egoztan eri, nik entzutu dutenia eta askotan elkartzen zara horako jendiekin eta ez, baina hau landa eta ez, hau ez da hola, markatu. Mundik aterazu ez, hau youtuber bat, bale. Eta hori, bizigara momentu baten oso arriskutsua momentu honetan, eta populismoentzat eta eskuinmuturraentzat da momentu oso aproposa. Nik uste dut jendiak ez dauela ikasi nola jokatu daukagun medio berri horiekin, eta gainera ez ditugunak egin medio horreik, ez dugu jakin seguramente, zelan hezkuntza bat emun horren erabileran belaunaldi beste belaunaldi eta horrek edukatu die euro bakarrik, erabiltzen eta hola. Eskoletan besta ez da irakasten, nola erabili informazio medio guzti horrek. Eta jendia dabil, hori, izaten autodidaktak medio batzutan ematen duela informazio bio bat, 95% falsua dela, edo interesauta, klikak lortzeko edo lako gauzak, eta oso peligrosua da autodidaktismo hori libre kanpatzea mundutik, baina hori da gertatzen ari dana. Eta orduan, momentu honetan, etorkizunera begira, lehen esan dut apur bat formalki izan ikusten duten espazio politikoa Katalunia, baina realmente Katalunian eta mundu osoan, hau da, ez dakigu noraino heldu leken hau. Hau izan da dana. Informazio asko. Enziklopedikoa dauka Kataluniari buruz, baina afariak gaintzen gara disfrutoko dugu bezala gaitxu, baina beste guztion datzat, agian beste zerbait atoratzen badu norbaitzen, berdea gobidateko dugu, eta Katalunia emango du esateko, hemendik aurrera eta